Edozein gaiari buruzko albisteak dauzkagu eskura, bai hedabide tradizionaletan, telebista eta aldizkariak besteak beste, bai internetetik atzigarri dauzkagun beste mediotan, Twitter, YouTube, Facebook esaterako. Informazioz blai egonda edo nor pentsatuko luke primeran informatuta gaudela, baina benetan hala da? 21. mendean bete-betean sartuta, bada gai honen inguruan erabiltzen hasi den hitz berri bat, segura aski entzun duzula noizbait, fake news. Fake news edo berri faltsuak gezurrezko albisteak dira, non normalean benetazko batean oinarritzen diren, baina testuinguruz kanpoko irudiak eta esaldiak ateratzen dira. Hasierako esanahia guztiz aldatzeko eta jendeak gai jakin bati buruz duen pentsamoldea manipulatzeko, onura politikoari edo ekonomikoari begira. Hortaz, berri faltsu hauei aurre egiteko jarraian 5 aholku emango dizkizugu. 1. Albiste bat irakurtzen duzunean, konprobatu informazioaren iturria eta beregilea. Albiste faltsu gehienek ez dute iturri fidagarririk, eta anonimotasunaz aprobetxatzen dira. 2. Bidaltzen dizkizuten irudiak balitezke egiazkoak ez izatea, erraz editatu daitezkelako programa batzuen bitartez. 3. Pentsamendu kritikoa erabili. Esaten dutena sinetzi baino lehen, gaiari buruz zeure kabuz hausnartu eta ikertu, iturri desberdinetako informazioa konparatuz. 4. Kontuan hartu erabilia izan zaitezkela, berri faltsuak edatzeko jendea behar dute, zu barne, ez parte hartu hauen edapenean. 5. Ez geratu albiste baten titularra eta irudi nagusiarekin. Normalean, sentsazionalistak baitira eta jendearen erreakzio azkarra bilatzen dute. Hau guztia esanda, espero dugu aholku hauekin berri faltsuei aurre egiten kapaz izatea. Ez ahaztu zu kontrolatzen duzula zer sinesten duzun ta zer ez.